Arratsalde on guztioi eta eskerrik asko gaurko ekitaldi honetara etortzagatik eta baita ere, streaming bidez gaurko honetan ere jarraitzen ari diren guztiei. Recordaros que al acceder, los que habéis venido de forma presencial, hay unos dispositivos para el tema de traducción al euskera. Eta los que estáis por streaming, recordaros también que tenéis el enlace de castellano para poder escuchar la traducción. Bueno, aurtongoa, kudeaketa aurreratuaren Europarrastearen 26. ekitaldia dugu, eta guztira 33 ekitaldi izango ditugu, datorre aste honetarako ostiralean bukatzen da, eta gutxi gora bera 2000 pertsonek parte hartzen dute. En la pantalla podéis ver también que tenemos el hashtag de Semana Europea, Traola Europarastea hogei, sare sozialetatik eta partekatzeko nahi badozue, y luego todas las presentaciones que veamos en el día de hoy estarán disponibles en nuestro buscador de gestión. Euskaliten kudeaketa bilatzailean eskuragarri izango dugu informazio guztia. Hortze dozue lotura, gero ikusteko aztertzeko. Urtero, hezkuntzan kudeaketa aurreratua taldeak, urtean zehar egin duen lana azaltzeko jardunaldi bat antolatzen dau gaurko modukoa. Urteak daramazkigu egiten eta aurton taldeak erabaki zuen lidergorako gakoak, zuzendaritza lidergorako gakoak aztertzea eta lantzea. Eta hori dela eta gaurko ekitaldi honen izenburu hau. Baina, jardunaldi honekin hasi baino lehen, hezkuntzako sailburuordea den Begoña Pedrosak irekierarako hitz batzuk esango dizkigu. Begoña, nahi dozunean. Bai, kenduko dute maskara zuen baimenarekin, gainera natorri zerdi batean. Barkamena, minutu bat berandu heldunaz, aitortu egin behar dut, bai? Bueno, eguerdion, edo arratsaldeon, eguerdion badakizue, segun hori galdetzen diozun, ez dela erabiltzen, baina hemen gauz, eta placer bat da hemen egotea zuekin, espazio ezaguna da niretzat, eta justu ontze komentatzen nenbilen, aurreko urtean hemen bertan egon nintzela, beste gai esanguratsu baten bueltan hitz egiten, eztabaida taldean, hemen zaudeten batzuekin batera, etorkizuneko irakasleen profilari lotutako eztabaida inguru oso interesgarri batean, eta placer bat da berriro ere, hemen egotea, beste rol batekin, beste erantzunkizun batetik, baina oso entxufatuta eta konpromiso berdintzuarekin nator, eta begira da oso irekiarekin, ez? Eta nik neure buruari egiten nion galdera, gonbidapena jaso nuenean Euskaliten partetik izan, eta nik zer kontatuko diet hauei, honen inguruan. Inor baino gehiago, zuek dakizue zer dan, azkenean zuzendari izatea, eta zeintzu diren zuzendaritzaren gakorik esanguratzuenak, ezta? Baina, ausartuko naiz, nire begiradatik behintzat pare bat mai gaineratzera, eta ziur nago, zuen txandan tiratuko dozuela beste hainbatetik, eta ikasiko dugula asko, ez, gaurkoan. Zuzendaritzaren lidergoa. Dirección escolar, al final, cumple un papel fundamental en los centros. Segundo factor después del profesorado. Cuando hablo de factor me refiero al impacto en el éxito del aprendizaje del alumnado. De eso estamos hablando al final, ¿no? Y más allá de gestionar procesos, sistemas, que sois todos expertos y expertas en hacerlo, porque es también algo muy, muy importante, ¿no? para la gestión eficaz del centro, hablamos de otro tipo de retos, ¿no? De gestionar personas, de gestionar ilusiones y de crear un proyecto participado, que se dice. Y la pandemia es lo que ha hecho, poner en valor este perfil y este rol en los centros educativos. Nik usteot egia da oso momentu korapilatsua bizitzen ari garela, ezta? Gaur gai aldatzen badugu eta jartzen bagara beste gaiari buruz hitz egiten izango genuke luzerako, baina ez da helburua. Helburua da epe erdiko eta epe luzeko hori ere ez galtzea, ezta? Eta egia da oso epe laburrean eta urgentzietan jartzen ari garela gure energia guztia. Eta nik usteot hor lan ikaragarria egiten ari zaretela, zentroetatik,
bereziki zuzendaritza taldetatik, irakasleak, gurasoak, zer esanik ez, eta nik usteot zuek jarri dozuen energia eta sormena, lehengo itxialdian, baina ikasturte honetan ere bai, izan dela funtsezkoa, ez da, gauzak aurrera eramateko eta bueno, konponbideak aurkitzeko, ez da. Bueno, zeintzu dira zuzendaritzaren lidergorako gako nagusiak. Bueno, zuen eskuetan utziko dut gero horren garapena, baina bueno, nik 3 aipatuko ditut, bai, eta asko daude, baina 3 aipatuko ditut. Ausartuko naiz ezatera, importantena nire ustez dela benetan komunidadean ilusioa piztearena. Nik esango nuke aukerak daudela proiektatzea eta konpartitzea taldearekin batera. Momentu honetan inoiz baino gehiago, ze momentu honetan elementu estopatzaileak ikusten ditugu, toki guztietan. Orduan oso importantea da lidergoaren ikuspegitik aukerak, elementu positibo horiek mahai gainean jartzea, eta hortik abiatuta eraikitzea gure proiektuan, ez da? Orduan, nik esango nuke, aukeraren kultura sustatu behar dela, lidergotik, aukeraren kultura. Egin dezakegu eta egin nahi dugu, hori da beste lelo bat askotan erabiltzen duguna, ni behintzat askotan erabili izan dudan, ez da? Nik usteot proiektuak posible egiteko eta zuek posible egin dituzue eta egiten dituzue hainbat eta hainbat proiektu urtero, sinistu egin behar da eta sinistarazi egin behar da. Engantzatu egin behar ditugu inguruan dauzkagun pertsonak, ze eure barik nekez egingo dugu bide proiektu horretan. Eta bigarren gako bat nik esango nuke nola horretan dauela beste hausnarketa bat, ez da? Eta hemen hitz egiten ari gara lidergo konpartituari buruz. Terminologia aldetik hemen dago badakizu literatura, liderazgo transformacional, compartido. Literatura, hor asko ikasten da, baina gero badakigu egunerokotasunean hortxe daukagula erronkarik eta handiena. Zein jarraitzen gaituen, bai? Gure proiektuetan jentea gure atzetik eta gure ondoan egotia, ez da? Hori nik esango nuke dela beste gako eta beste erronka potolo bat. Elkarlana eta kooperazioa funtsezkoak direlako, proiektu hori arrakastaz eramateko. Eta nik usteot, gure zentroetan, gure eskoletan, berez badagoela jakintza kolektibo bat dago. Baina, kostatzen zaiguna da, jakintza horren uztarketa, ez da? Saretxe hori eraikitzea. Eta hor, benetan, arte handia behar dela. Arte ikaragarria behar da hori egin alizateko. Horrek esan nahi du hemen artista asko dauzkagula. Bai? Zuzendariak, baina artistak ere bai. Bueno, nik uste dut, danon artean eragin behar dugula eskolako kulturan, bai? Eraldatze kulturan, eta planifikazioa, ez? Askotan esaten du, planifikazioa oso importantea da. Planifikazio hon bat eukitea gure zentroetan oso importantea da. Baina ez badugu hori besteekin konpartitzen eta eraikitzen, ez dugu asmatuko. Eta horregatik, nik uste dut, gainera zuen misioan, ez da, oso importantea da gure kalidade sistemaren urtero egiten ditugun errebizioak eta hobetu beharrekoak, hori fundamentala da. Baina ez badugu hori konpartitzen, gure jentearekin, gure taldearekin, klaustroarekin, zaila da hori guztia aurrera eramatea. Orduan, horiek dira galderak, ez? Non asmatzen ari garen eta zer hobetu dezakegun. Azkenean tresnak eraikitzea, tresnak sortzea, baina gero tresna horiek besteekin lantzea. Eta bukatzeko, esango nuke badagoela gai bat, eta nik uste dut, eta bitu, azken aldi honetan asko irakurri dut gai honen inguruan, lantzo bat gidatu dudalako eskola kontseilutik honen inguruan, eta horrek eraman nau, mundu mailan egon daitekeen literatura errebizatzera, ezta? Baina badago gai bat oso pertinentea dana eta oso presente izan behar duguna, eta da profesionalizazioa. Bai, zuzendariaren eta zuzendaritza taldearen profesionalizazioa. Pentsatzen badugu irakasle izatetik, zuzendari izatera, egun batetik bestera egin dezakegula, jai daukagu. Hor dago transizio potente bat, ondo prestatu behar dana. Oso ondo prestatu behar dana. Eta, nik usteot, karrera profesionala prestatzeak eskatzen dauela apostu bat egitea, eta apostu ere, administraziotik ere laguntza eta konpainamendua egon beharko litzateke, ez da?
Baina nik uste dut zentroko gestioak erpin askoko prozesu badala, eta ikuspegi teknikotik haratago baliabide eta humanoa da hemen kontatzen duena. Eta hor dauzkagu. Egunerokotasunean dauzkagun gatazka horietan, hortarako esperientziak laguntzen du, baina esperientziatik haratago horren inguruan profesionalizatzea eta ibilbide bat egitea, ezta? Nik uste dut aukera izango dugula gaur ziur nago, zuek gaur aurkeztuko dituzuen hainbat eta hainbat esperientzietan, agertuko dela beste gai bat, eta honekin bukatuko dut, eta da komunikazioarena. Komunikazioa da, nik esango nuke, the second manager, esango nuke, bai? Hori da komunikazioa. Eta hor, nik uste badaukagula, ikasteko, asko ikasteko, bai? Labur bilduz, nik esango nuke benetan, uste badugu, berrikuntza garatzea, ez? Behar badugu berrikuntza garapen horretan albidetzea, sistemak, pertsonak, taldeak, horiek guztiak funtzionatzea, lidergoaren gaian arreta berezi bat jarri beharko dugula. Eta, hablamos de responsabilidades de procesos, pero de personas, de movilizar personas y de ilusionar personas. Y yo pienso que el cambio se tiene que promover desde los equipos de dirección, pero siempre acompañados del resto del claustro. Yo pienso que las leyes pueden crear marcos maravillosos, pero esa transformación no se va a dar si realmente no tenemos un liderazgo educativo, un liderazgo escolar bien fundamentado y bien planificado y profesionalizado. Lehen aipatu ditudan gaiei lotuta. Bukatzeko, esango dut nire aitortza, benetan bihotz-bihotzez nire aitortza eman nahi dizuet, egunero egiten duzuen lanagatik eta jartzen duzuen energiagatik bereziki. Eta azken bolada honetan erakutsi duzuen erresilientziagatik, hori da beste termino bat, uste dut gaztatuta daukagula, ez da? Nik uste dut pandemia hau froga ikaragarri izan dela guztiontzat, eta zuek asmatu dozue eta berrasmatu dozue egunero. Beraz, lidergoaren rolaren onena atara dozuela, esango nuke. Eskerrik asko, gonbidapenagatik, eta hemen geratuko naz gustora zuei entzutera. Neure gure izan diot, geratu behar nazela eta ikasi behar dudala honen inguruan. Mila esker eta animo. Eskerrik asko zuri.